I would like to say hello to everyone on behalf of the Commission and say a very big Lehenik eta behin mundu guztia agurtu nahiko nuke batzordearen izenean. Eta eskerrik asko baita antolatzaileei ere onaino gonbidatzeagatik eta hemen parte hartzen usteagatik. Benetan politia izaten ari baita. Bueno, ni nahiko aspergarria izango naiz. Marken ondoren nahiko aspergarria izango naizela uste dut edo beldur naiz. Ikusiko duzuenez, Europako batzordean estatuekin eta eskualdekin lanean ari gara gure sistemak datorkigun horretara prestatzeko. Eta hasteko, esan nahiko nuke, gaur egun gure posizioa, gure kokapena oso ona dela, politikoki oso indartsu gaude, eta gure alegina, gure prestakuntza sistemak berritzera zuzenduta daude, etorkizuneko erronkak hobeto konponal izan ditzagun. Behar bada giza eskubideen gutuna ezagutuko duzu zuetako batzuk ez da, beste batzuk behar bada ez. Bada, duela gutxi 28 estatuetako gobernu buruek eta Europako legebiltzarrak ere gutun horren aldeko apustu egin dute, eta gizarte eskubideen aldeko apustu ere egin dute. Oinarrian, gutun horretan, norbanakoren eskubideak nor zeintzuk diren azaltzen da. Horixe da, eta hain zuzen ere lehenengo eskubidea prestakuntzarako eta heziketarako eta etengabeko ikasketarako eskubidea da. Eta zergatik esaten dut hori, hau, orain arte bai ekonomikoki, bai politikoki, gure oinarria heziketa izan da, heziketara begira egon gara, baina ikusi dugunez gure erronka guztiak, eraldaketa premia guztiak ez doa sortik hain zuzen ere, prestakuntza diru gehiago erabili behar dugu. Askotan, aldaketa motorrak zeintzuk diren aztertzen aritzen gara, esate batetako automatizazioa, digitalizazioa, adimen artifizialak ematen dizkigun aukerei buruz hitz egiten dugu, eta betiko enplegua nola aldatzen ari den ere aztertzen dugu. Baina, gauza bat azpimarratu nahiko nuke, eta behin eta berriz aipatuko dut. Eta behar bada, Markek esan dituen gauza batzuk ekarriko dizkigu honego gogora, ezta. Tira, esan nahi nuena da, errobotizazioa ez dela berri Europan. Herrialde askotan produkzio bide hauek aspalditik erabiltzen dira. 80ko hamarkadatik, esate baterako Alemanian. Esate baterako automobilgintzan. Baina gaur egun industriako beste arlo batzuetan ere zabaltzen ari da. Eta zenbat eta robot gehiago egon, hau ikusten ari gara behintzat, herrialdea orduan eta aurrera godoa. Esate baterako, azken urte hauetan Errumanian, Estonian, Portugalen, Eslovakian, errobotika geroz eta azkarrago ari da azten industrian. Automatizazioz eta digitalizazioz gainera, Europar Batasunean badira beste desafio edo erronka batzuk ere, eta denak dira interesgarriak, denak lotuta baitaute, bata besteari lotuta daude, eta horrek erronka berriak, baina aukera berriak ere ekartzen dizkigu. Hasteko, gauza hauek azaltzen hasteko, esan nahiko nuke, gure poblazioa zahartzen ari dela. Gaur egun Europar Batasunean gehiago gara 65 urte inguru horretan, 4 urtetik beherako umeak baino. Eta 2030 urterako munduko eskualderik zaharrena izango gara. Eta Latin Amerikatik zatozenak zuek badakizue hori. 2030 urterako Europar Batasunean gure bataz besteko adina 45 urtekoa izango da. Eta zuen kasuan Latin Amerikan berriz
Bataz besteko adina 34 urtekoa izango da. Eta tira, ez dut Afrika aipatu ere egingo. Afrikan 22 urtekoa izango baita bataz besteko adina. Beraz, zahartzen ari gara oso azkar. Eta gure ongizate gizartea, gure pentsio sistemek presio handia daukate. Esate baterako gutxi barru gehiago izango gara jubilatzeko zorian daudenak, lanean ari direnak. Baina gaur egun esate baterako 4 dira jubilatzeko prest daudenak eta 1 lanerako adinean dagoena. Eta hau geroz eta okerrago joango da. Aldi berean, migrazioa ere hortxe daukagu. Eta nik uste dut Europar Batasunean geroz eta zabalago hobeto ikusten dugu jendearen joan etorriak oztopori gabe baimendu behar ditugula, bestela ezingo dugulako zahartze hori konpondu. Eta globalizazioa ere hortxe daukago. Beti globalizazioa okerreko begitik eta begi zuzenetatik ikusten dugu. Batzutan oker, beste batzutan zuzen, baina guk benetan sinisten dugu globalizazioa ona dela. Eta alde horretatik, enpresa batzuetan beste joera berri batzuk ere ikusi ditugu. Esate bateko 3D imprimaketak arrakasta handia izan du. Eta horregatik, enpresa horiek garai batean beste herrialde batzuetara joan zirenak orain itzultzen ari dira. Hau da, joerak asko dira, eta denak lotuta daude, eta guk prest egon behar dugu beti aurre egiteko erronka berriai. Ezin dugu begira egon behar, aldatu egin behar dugu, aldaketa horietan aitzindariak izan behar dugu. Eternal question, will automation digitalization lead to... Eta beste ideia bat behin eta berriz aipatu duena. Digitalizazioak, automatizazioak, lanpostu galera ekarriko ote duen. Tira, ez daude denak ados, batzuek uste dute baiet, eta beste batzuek uste dute ez inola ere ez. Adibidez, munduko foro ekonomikoan, ideia hau jorratu zuten hemen nire atzean dagoen gardenki honetan ikusten den hau. Bai, egia da lanpostu batzuk desagertuko direla, baina beste lanpostu asko ere sortuko dira. Hemen ikuste zakezuenez. Eta beste batzuk ere sortuko dira, orain sumatzen ez ditugun beste batzuk ere sortuko dira. Beraz, lanpostu berriak ere sortuko dira, hori ere egia da. Beste gauza bat. Nire ustez, 2040 garren urtera arteko eraldak eta beste erabatera ikusi behar dugu. Esate baterako Thomas Freiren aurrikuspenak ekarri dizkizuet. Lanpostu eredu nagusiak hartzen ditu bere teoriara iristeko. Ezkerrean ikus dezakegu, bueno, zuen eskubietara ikus dezakegu norantzagoa zen, eta 2040 garren urtean zen lanpostu izango diren arruntenak seguruenik. Esate baterako mantenuan lan egiten duten pertsona guztiak dauzkagu, beste askok datu analizian lan egingo dute, dronen mantenimenduan ere bai, baten batek zuzendu beharko ditu, diseinatu beharko ditu dronak, ez da, baten batek konpondu beharko ditu hondatzen direnean. Beraz, zeintzuk dira mezu nagusiak, zer ikasi dugu, edo zer ari gara ikasten. Gure lanbide heziketako sistemek egokitu beharra daukate. Aldatu egin behar dute, aldaketa erritmo horrekin batera egin behar dute aurrera. Gizartea aldatzen ari baita eta geroz eta azkarrago aldatuko baita. Eta bi mailatan egin behar dugu hori. Lehenik eta baina oinarrizko heziketa izan behar dugu kontuan. Lanean hasi aurretik lanbide heziketa bat hartzen da. Baina horretaz gainera, etengabeko prestakuntza ere ezin dugu ahaztu.
lanpostu batetik bestera aldatzeko behar beharrezkoa izango denez. Nire ustez, guraso modura ere ikusi behar ditugu gauzak, ez da, gure seme alabentzako denik eta gauzarik onena nahi dugu denok. Eta zaila da ikustea, urte gutxi barru zeintzuk izango diren lanposturik onenak, ez dakigu. Eta zer egiten dugu guk, Europar Batasunean gauza hauedanak txukun bideratzeko? Bada guk ez daukagu formula matematiko bat ikusteko ea zer gaitasun sartu behar dugun prestakuntzan, ez dakigu. Aldaketak itzelak izango dira eta asko izango dira. Eta orduan zer egiten dugu? Tira, maila askotan lan egiten dugu, esate baterako herrialde guztietako politikariekin ari gara elkarrizketak izaten, baina langileekin ere bai, adituekin ere bai, eta galdetzen diegu ea beraien herrialdeek zer egiten duten sistema hauek birformulatzeko, preste egoteko. Beste gauza bat, finantzaketa aukerak ere eskaintzen ditugu esate baterako Erasmus Plus programa erabiliz, eta baita norbanako ere, beste herrialde batzutara joan daitezen, nazioarteko proiektuetan lan egin dezaten eta konponbide hobeak aurkitu ahal izan ditzaten. Adibidez, aurten bertan, Erasmus Plus bidez lanbide heziketa jorratzen duen antolaketa batekin ari gara lanean. Bikaintasunean ari gara lanean eta ona iritsita gai hau apur bat hobeto azaldu nahiko nuke. Gu sortu dugun ekimen bat azalduko dizuet. Baditugu ekimen zentro batzuk eta zentro hauek aurrera begira daude, eta aldi berean beraien komunitatearekin oso ondo konektaturi daude, enpresekin, unibertsitatekin eta eskualdeko ikerketa lanarekin oso ondo konektaturi daude, baina aldi berean beste herrialde batzuekin ere ondo lotuta daude, eta munduko beste leku batzuekin ere bai, ez Europar Batasuneko lekuekin bakarrik. Gure asmoa da, zentro hauek danak batera aritzea lanbide heziketa hobea lortzeko. Behin eta berriz esaten dugu, berrikuntza, bikaintasuna, horrelako gauzak aipatzen ditugunean, badirudiela beti unibertsitatera begira joan behar dugula, ez da horrela, ikuspuntu hori alde batera utzi behar dugu, lanbide heziketak ere badu zer esana bikaintasunaren arlo honetan. Beste adibide bat, teknika, hortxe duzue teknika, hortxe dugu teknika, gaur arratsaldean joango gara ikustera, ez da? Berrikuntza hapsak eskaintzen dituzte, bikaintasun konponbideak emateko zuen enpresa txikiei, bertako enpresa txikiei. Pedagogia berritzailea erabiltzen dute, eta garatzen dituzten proiektuak disiplina anitzak dira. Ikuspuntu asko izaten dituzte kontuan, lanbide asko izaten dituzte kontuan, zuek, ben bertan dauzkazuen arazoi, ekoizpen mailan edo beste leku batzuetan dauzkazuen arazoi, konponbide bat emateko. Eta azkenik, baina hau ez da garrantziri txikieneko inondik ere, beste ekimen batera azalduko dizuet. Eta guretzat benetan oso erronka handia da. Nahiko genduke mundu guztiak izatea gai etorkizunean ere ikasten jarraitzeko, lanean ere aurrera egiten jarraitzeko. Behar bada, kanpoti begiratuta baten batek pentsatuko du Europako gizartea oso aurreratuta dagoela, gure heziketa maila izugarrizkoa dela. Eta egia da, lorpen batzuk egin ditugu, gauza batzuk lortu ditugu, baina hala ere ezin dugu ahaztu, 70 milioi europar garela, arazoak dauzkatenak irakurtzeko eta idazteko orduan, ez dituztela matematikako oinarriak behar bezain beste ezagutzen.
gaitasun digitalak ere ez dauzkatela behar bezain bestekoak. Eta jende hori, milioika pertsona horiek ezin ditugu ahaztu. Bestela prezioa ordaindu beharreko zorra handiegia izango da. Alegin berezi egin behar dugu jende horrek ere aurrera egin dezan ikasten, geroz eta gaituagoa egon dadin gure lan merkatuan presente egoten jarrai dezaten. Gainera, lanbide heziketaren irudia ere aldatu nahi dugu. Badakit, zuek sinisten duzuela lanbide heziketak askorako balio duela, eta badakit, guk denok uste dugula gure seme-alabentzat ere aukera politia dela, ez bakarrik besteentzat, baina hori ez da Europako herrialde guztietan gertatzen. Herrialderi gehienetan zer gertatzen da? Ba, gaztei esaten zaienen ez dutela balioa, unibertsitatera joateko orduan joaten dira lanbidezik, eta hori irudi bada, eta irudi hori aldatu egin nahi dugu, eta erakutsi nahi dugu jendeari, benetan izugarrizko aukera interesgarriak eskaintzen ditugula lanbidezikan ere. Eta hori egiten dugu gure Skills Week delakoan. Kanpaina bada, kanpaina hori enpresei, gurasoei eta ikaslei zuzenduta dago, denek ikustezaten garbi-garbi, lanbide heziketak ere balio duela ondo prestatzeko, eta prestakuntza hori gainera ez dela kostua, inbertsioa dela denontzako. Eta horregatik enpresa asko eta asko, diru asko sartzen dute beren langileen prestakuntzan ere. Gure estatuekin eta beste interesatu batzuekin eztabaidan ari gara, ea lortzen dugun ikustea etorkizuneko sistemarik onena zein den. Eta horretarako hiru mailakako akordio bat daukagu, hau da, bertan daude gobernuak, bertan daude enpresariak eta bertan daude baita sindikatuak ere. Eta denen artean adosten dute zeintzuk diren helbururik garrantzitsuenak, Europar mailan lan egiteko. Eta hemen ekarri dizkizuet ideia horietako batzuk. Ez dizkizuet denak azalduko, baina batzuk bai azpimarratuko dizkizuet. Esate baterako, behin eta berriz esaten dugu ea zer egin dezakegun gure seme-alabak ondo prestatuta egondatzen etorkizunean lan egiteko, eta nola egin dezakegun hori ez baldin badakigu etorkizunean ze lanpostu motak izango diren aukeran. Bada, lanbide heziketan geroz eta garbiago ikusten dugu ezin ditugula gaur egungo gaitasun guztiak zuzen eta zurrun definitu, ez. Lanbide heziketa beste era batera prestatu behar dugula, malkutasun handiagoa behar dugula, geroz eta errazago eta harinako egokitzeko beharren datozkigun beharretara. Eta beste gauza bat ere ikusten da garbi. Orekak, gaitasunak berrorekatu egin behar dira. Arazoak konpontzen jakin behar dugu, jakin mina landu behar dugu. Horiek ere gaitasunak dira eta lanbide heziketara ere ekarri behar ditugu. Orain arte baina gehiago. Hau da, berroreka bat lortu behar dugu. Etengabe ikasteko behar ditugun gaitasunak behar ditugu, baina teknikak aldatzen ari dira, teknikak oso azkar aldatuko dira eta horretara egokitzen ere ikasi behar dugu. Beraz, hibridazio kontzeptuari geroz eta garrantzi handiago ematen zaio. Alderdi akademikoari garrantzia eman behar zaio, bai egia da, baina aldi berean ikusi behar dugu gauzak aldatu egiten direla eta horretara ere egokitu behar dugula. Beste gauza bat, lanbide heziketa eraginkorra nahi baldin badugu, mundura begira jarri beharra daukagu. Ezin dugu gure herrialdera begira geratu, gure eskualdeari begira. Ez, batak bestearekin lankidetzan jarduten ikasi behar dugu, konfiantza behar dugu, besteekiko konfiantza, eta horretarako daukagu gure nazioartekotzeko prozesua. Lankide ezberdinen arteko lankidetza bideratzeko. Aipatzen den beste gauza bat, eraginkortasunen eta sinergien gaia da.
Zer den hau? Herrialde askotan gaitasun kopurua murrizten ari da, edo gaitasunak zabaltzen, gaitasun handiagoak ari dira hartzen, gero jendeak hobeto egokitzeko almena izan dezan. Eta aipatzen den beste gauza bat integrazioa da. Eta hori hobeto azaltzeko gardenki hauek ekarri dizuet. Bueno, nik ez dizuet Finlandiako sistema azalduko, ez naiz horretara etorri. Baina adibide bat bai jarriko dizuet. Hau da, erronka horiei guztiei aurre egiteko adibide bat. Gaur egun Finlandian orain arteko erreformarik berritzaileenetako bat egiten ari dira. Oinarrian ikasleari begira jartzen dira, batez ere ikasleari begira. Programa estandarrak eta badauzkate, bai, esate baterako hemen beti programen artean aukerak eta bat egin behar da, ezta? Ba, Finlandian hori desakertu egingo da. Malgutasun handiagoa izango dute sistema horren barruan, pertsonak edo ikasleek edozein unetan hasi ahal izango dute ikasturtearen edozein unetan, eta abia puntua zein izango da, ebaluazio bat egingo da, ze gaitasun, ze ezagutza dituzten, hori ikusiko da lehenengo, eta gero zer lortu nahi duen. Eta hortik aurrera, ebaluazio hori eginda, banan-banako plan bat egingo dute pertsona horrentzat, moduluka osatuta, hau da, nolabaiteko puzle pieza batzuk jarriko dira, programa oso batera iritsi alizateko. Horrekin batera, ikasteko ingurune hori zabaldu nahi dute, hau da, gaur egun lanbide heziketaren barruan sartzen dena baino kontu zabalagoa izango da, eta hor barruan teknologia berriak, simulatzaileak, errealitate areagotua eta abar erabiliko dira. Eta lehen esandako moduan, horrekin batera, beste gaitasun batzuk ere kontuan hartu nahi dira, lanean astearekin zerikusia dute beste ezagutza batzuk, eta gainera bizitza osoan zehar egokitzen joateko aukera izango dute, beste gaitasun batzuk eskuratzen hasteko gaitasuna. Eta lanbideziketan garrantzitsua den beste kontu bat ere badago hemen. Inbertsio handia egiten ari dira hezitzaileak, irakasleak prestatzeko. Hori ezinbestekoa delako, aipatzen ari garen ikuspegi honekin lan egiten hasi alizateko da jarraitzeko. Asko hitz egiten da kontu hauei buruz, nolakoak izan beharko luketen lanbide heziketaren eremuko kontu hauek guztiak, baina galdera, hau da, nola bihurtu hau guztia ekintza zehatz. Eta horren inguruan, hauxe esan beharko dugu. Ikusten dugu batzordeak, Europako batzordeak gogo handia duela dirua jartzeko. Lehentasun politikoak baldin baditugu, dirua jartzeko gogoa ere badago. Eta beraz, bi kontu hauek ondo lotuta daude. Dirua dago eta borondate politikoa dago. Guk gure proposamena mahai gainean jarri dugu, estatuek eta legebiltzarrak ikusi beharko da politika bakoitzean zenbat diru erabili beharko den, 2021, 2027 artean. Eta hemen aurrean ikusten duzue, berrikuntza digitalak pisu handia duela, diru kopuru handia jasoko du, finantziazio kopuru handia jasoko du atal horrek. Horrekin batera, gure ustez, inbertsio horiek ez dira egin behar arlo sozialetik dirua kenduta. Beraz, aurrekontuaren beste zati batek eskualdeen arteko kohesioa bultzatu nahi du, eta horretarako pertsonengan, pertsonen alde inbertitu beharko da. Eta hor ikusten duzu lanbide heziketan ere diru kopuru handia jarri dela. Horrekin batera ingurumenak ere pisu handia dauka, eta beraz aurrekontuaren beste zati bat horretarako erabiliko da, ingurumena babesteko, eta horrekin batera
kanpoko munduarekin daukagun kontaktu hori ere mantendu beharko da, eta horretarako ere dirua jarriko da. Hor ikusi duzu kopurua 127 milioi. Zehatzago azalduko dizuet hau guzti hau kopurua ze xeekiago emango ditut. 1,2 bilioi euro izango ditugu, hainbat fondo, hainbat funts sartzen dira hor, hor badira enplegua bultzatzeko proiektuak, gaztentzako enplegua bultzatzeko proiektuak ere bai, baina horrekin batera Erasmus programa ere zorionekoa da, aurrekontua bikoiztu egin diotelako, eta horrek jakina lanbide heziketari ere mesede egingo dio, Lanbide heziketan ari diren ikasleen kopurua areagotu nahi dugu eta baita irakasleen alde ere egin, mobilitatea bultzatu nahi da, lanbide heziketa aipatzen dugu, baina baita etengabeko prestakuntza ere. Horrekin batera, unibertsitateko irakaskuntza ere bultzatu nahi da, batetik bestera mugitu ahal izateko. Eta orain, bukatzeko, Leonardo da Vinciren aipamen bat egin nahi nuke, izan ere pertsona hori, pertsona horrek ondo erakusten du gure lankidetza zertan oinarritzen den. Mezua garbia da, ze esan nahi dugu? Teknologia berri hauekin guztiekin ezagutza asko edatu da eta eskura daukagu, baina kontu ez da hori eskura izatea, behar duguna da hori aprobetxatzea, eta ezagutza eraldatu egin behar dugula gero helburu zehatzak lortzeko, eta hori jakina denok elkarrekin egin behar dugu.